Bermeoko udalak herriberako kantina alokatzeko prozesua hasi du eta kontratu horren esleipena lehiaketa bidez egingo da. Gutxieneko lizitazio tasa gisa esarritako alokairuaren presioa honako hau izango da. 3.375 euro urte bakoitzeko. Errentamendu kontratuak 3 urteko iraupena izango du, sinatzen denetik hasita. Hala eta guztiz ere, epe hori igaro ondoren kontratua luzatu ahal izango da esleipendunak hala eskatuta. Interesa daukatenek martxoaren 14 arteko epea daukate eskabideak egiteko. Beraz bulegoan edo Bermeoko udaleko kontratatzailearen profilean egin daitezke eskabideak. Ondoren proposamenak 2024ko martxoaren 20an zabalduko dira udaleko idazkaritza sailean eta Teams aplikazioaren bidez. Ordua eta Teamserako sarbidea aurrerago iragarriko ditu udalak. Lehiaketara atera den kantina Herribera plazan kokatzen da. Bermeoko udalaren jabetzakoa da eta Busturialdeko ur partzuergoaren eraikin baten barruan kokatuta dago. Lokalak 9,34 metro karatuko azalera erabilgarria dauka eta sukalde txiki bat, konketa eta barra ditu.